Bueno, playa hau ikuste zuen moduan berezia da, batez flixan temagatik, gehore playa oso naturala da, jendea ezaugarri horre bultzatuta etortzen dena, oso aldakorra da, marea biziak asko eragiten dute playa honetan, itsasoa ere sartzen denean itsaso bizia izaten dugu, eta baita ere, brankadak eta ikuste dituzuen moduan, brankada hauek eta playa batez oso arriskutsua egiten dute, haitza dago, eta haitza honek azkenean jende aita esplikau erra izaten dugu, ze badan arriskutsua playa hau, korrientea diala, ez diala, geho baita ere kontuan hartu berdeu itxasoa, adibidez, Zarauzko olatuakin konparauta, hemengo olatua da oso pikoa, eta surfista asko eta zauztik honea tortzeia, eta askotan ez dute asmatzen olatuan ezaugarri bereziak dialako. Hondartza hau da munduen daun hondartza ederrena. Jodoz eta danaz. Jende ze bai, asko zautu ditunik hondartza, baina hone bezalakoik ez da. Hondartza polita da, ura daka zoragarria. Ura daka osona. Bestela, nola esango ez zuzukenik, ez dakit, humedade pixka badau, hori bai. Bueno, alde nagusiena da batez itsasoan egoeran, ez? Playa hau edo hondartza oso indartsua edo oleaje handikoa den moduan, beste playa da batez ere pareagoa, ez? Eta jende askotan, Zumaiarrak eta dianak eta itsasoa gustatzen ez zaienak eta askotan beste playara juteia lasaixeagoa delako. Geho baita ere hemen itsasoan egoera dela eta marea asko igotzen da, eta bestean leku gehiago izaten dugu, eta orduan jendeare baita ere beste playa joatea leku gehiago izaten duelako. Oso diferentzia hundile dake. Haure beste alde bat, hemen dazkeun frisa hauek eta gauze hauek ez dazke arek. Hau uniku da, bakarra. Aura bai, aura da lasaio. Han eukitzezu espazio gehiago hemen baino, lasaio egotezera, baina uren aldetik nahi hau gehiago gustatzen. Uren aldetik. Bestela egoteko lasaitasunan gehiago da. Playa hau batez lokala, etortze ditu Zumaiarra dianak, eta gero inguruko herritakoak. Aldiz beste playan barrualdeko jendea gehiago etortzea, Zumarragaldekoa, Urretxu, barrualdekoa batez, baina playa honetan batez herritarra dian jendea, eta gero Azpeiti edo inguru hortakoak.